Bueno, kontatu iguk, esan dek Dai-Bai, ezta? Gernikan daun proiektua indezuena. Urdaibai moduan, ezta? Ah, bale, Dai-Bai, Urdaibai moduan, oso ondo. Eta zer dek, basekit skate eskola badek, nola identifikatzen dezu ezuek? Bai, azkenan skate eskola bat gara eta espazio bat sortu dugu, skate park bat egin dugu, ez? Estarita dagoena. Eta bertan eskaintzen ditugu, skate ikastaroak, ezta? Edozein adin eta gaitasuneko pertsonentzat, ezta? Eta hor bertan barruan, Julen, ze topatuko dugu bertan? Azkenean skate park bat dakagu behian olako rampa luziak, gero piramide batzuk, eta bebai kurbadun kuarter bat. Eta gero goiko parte bat daukagu, eta hor mini rampa txikitsu bat daukagu bebai, sartun da. Bikain. Ze pertsona? Azkenean egurrezkoa denez aldatu daiteke. Bai. Segur mota, hor badakit urkiak initen dala asko, ez da? Urkia, abedur. Azkenengo kapa urkia, bai. Bai, esategu oso gogorra dala, baina aldi berian xamurra, ez da? Kapa ezberdina, ezka. Kapa ezberdinak, bale? Eta, zezan biharrizun, ze jendentzako dao bideratua? Ez dakit gaztetxoak eskolatik jute zaizkizun, o udalekuak iteko, o pixkadanetik, o zerta bideratzen dezue? Geure eskola, izatez dago bideratuta, skateaz ikasi eta skateain bitartez ondo pasan nahi duen edonorentzat. Edo zein adin eta gaitasun izan da. Eta, saiatzen gara egokitzen ez, saio bakoitza, adin eta, antolatzen ditugu saio desberdinak. Ordan goga dituen edonorentzat. Ez que gaina skatea gertatzean da pixkat surfa bezala. Ez dezu bihar nivel bat, ekipo futbol baten danak berdin jolazteko baizu. Bakoitza bere nivelakin, goxatzen dik bere era, eta esaten dut, da zure kontra bezala, ez da? Egunero pixkat irabazten. Bai, bestiekin, baina, bueno, pixkat kurba gobetoin, onli handilagoain, baina norbea antzako da, ez da? Ez duzula ez irabazi behar, ez? Hori, ez da hola pike sanua, ez da hola... Guztiz. Ona. Ulertzen duzu, Gustatzen eta gaina esatean bezala, guain gertatu dana, surfa, nik beti surfa, patinetia, eta lehenozian bizimodua bezala, eta bizitzeko mota bezala, eta guain nola kirolak indian olimpikuak eta emate guain ja txapelketa dana. Baina hori ez da hola, ez da? Da goxatzeko. Gio, nahi duna txapelketa? Junda dila, ez da? Hori da. Ona. Hori da, jode, zenbat. Gustatzen zaiz? Bai, gustatzen zaizu. Ez que ala, nik asko ikusten detena da, jode, guk etxe azpilan da ikustezu jendia igual, aita hor patinetian bere semia eta eskurba olain da. Zu hau beste gauzalti izan zan bere garaian, Bai, guzti. Surfare, bai, junda, flowa, eukita, goxatu eta lagungiruan bizi, ez da? Azkenean guk uste dugu egotearekin bakarrik ja parte hartzen dela modu oso eraginkor batean, eta azkenean ulermen horrek edo skate ikusteko modu horrek eraman nau, holako espazio, eskola bat sortzera eta eskola horretan azkenean geure filosofia edo skate ikusteko modua transmititzea. Zona, Julen, eta hau dana, zenekin hau, zentzun artian nindezu, bakarrik ez zegoen goltingela guztian, ez da? Ez, bakarrik ez nintzen sartu. Azkenean, neure familiak, neure lenguzu eta lenguzinek, maziaten aukera ere, haien laguntzen bidartez, eta haiek bere parte hartzen dute zentzu batean. Orduan, azkenan proiektu familiarra, familiarteko proiektua. Zenbat lagun zaudete, zenbat zaudete azkenian bertan buru belarri lanian? Buru belarri lanean, Jon eta ni. Zu eta Jon. Eta Jon da zure lenguzua esan dezu? Ez nire, baita justo, baina nire lagunetan lankidea da Jon Mikel. Ados. Bai. Eta, adibidez, nola aurkezten da bertara jendia, ose ikastaro mota ematen dituzuen, nola azten da, pertsona juten da area, eta ze aukera ematen dizkiozu zehazki? Alde batetik daukagu gure skate eskola, ez da, arratzaletan. Hori txikitu ni bezala, horrela, bai, jun, erditi mosten da gero txikitzen, bale? Bikain. Alde batetik daukagu gure skate eskola arratzaldetan dala, ez da, eta hor ditugu ikastaroak batzaldez, orduan hor, batez ere, bazezkenean, umeak, baina baita pertsona helduak, eta, egiten dugun zerbait da, azkenean, skatean ikasteko mugaren bat, edo aurkitzen duen pertsonei eskaintzen diegu espazio, eta pentsatzen dugu haien inklusioan, ez da? Orduan, saiatzen ari gara, espazio hori sentikorrak behintzak sortzen. Ona. Eta zein dia, adibidez, eukitzen dituen biharroiek, esaten duen, jope, ez naiz alegin, ez naiz atrebitzen zeatik ez dakize.
Ba, izan daiteke, edo beldur handia duen pertsona batetik, edo gizarteratzeko zaitasuna dituen pertsona batetik, desgaitasun fisiko edo intelektual bat daukan pertsona batera. Azkenean, guk uste dugu, kirolean parte hartzeko badaudela muga batzuk esarrita daude, ez? Naiz eta lan asko egin den horiek botatzeko. Bai, bueno, azkenean... Bai, gu jartzen ditugu muga azkenean, no? Geu jartzen ditugu, orduan, gure ustez azkenean ikaslei hori transmititzen, ezta? Sentikortasun hori sortzen, hain txikitatik, pentsatzen dugu ekosistema bintzat, baikor bat sortzen dela zentzu horretan, ezta? Danok parte hartzeko eta danok ondo pasatzeko. Zuk azkenean erakusten badizkiozu umei importantena dela onena izatea eta zera eta kualitate. Bate bakarri pasako gondo gaina, ezta? Ikuspegi holan kuantitatibo batetetik, ezta? Ba, azkenean, geu saiatzen ari gara hori, ondo pasatzarekin, goxatzen, areagun goxatzea eta ondo pasatzea eta lagun girua sortzea, ezta? Eta zezan behar nizun, desgaitasuna dakaen pertsonek adibidez, patinetiak eta igual arrampla o gauzak era berezita antolatuta dakazue? Baditugu egokitzapen batzuk. Bale. Azten kirol elkartarekin egiten dugu lan, nik ere aurretik haiekin profesionalki egin nuen lan. Hau sortu baino lehenago, eta azkenean harreman badaukagu, eta haien bitartez, egin genuen izan zen egokitzapen batzuk atara, ez? Sortu. Eta bat daukagu bertan. Dala, olako zera bat, estruktura bat, gurpila dazkana eta barruan patina... Takataka hundi bat bezala, takataka gigante bat bezala esango genuen. Olako zeu zirpipea ez da hori bat da. Vale, ze ona. Eta horren bitartez, edo azkenan apoio fisiko edo pertsonen bitartez, ez da, azteneko langileak etortzen dira ostiraletan nahien multikiroleko taldearekin, edo aztenek badauka bere skate taldea ere. Ulertzen detena da, pixkat, aritzaran burukiteu surfakin antzeko zerbait bai, zarautzen, da ume berezikin da ibitzea, hola, eramatelu asila bereziako lagurpin. Surfean bada, gauza ere egin ditugu. Surfean bai, eta flipau itezu jende horrek azkenian emateu ezingo zula inoiz ibili, eta de repente olatu baten ikusten dira, o patin baten gainean ikusten dira, eta azkenian zeirri barra, ze, zorion txua dauden. Eta erakusteko jende askori. Bai, ez da? Bai. Eta, bueno, hori saiatzen ari gara pizka bat, azaleratzen. Ze ona. Hau,